batzuk arinak besteak, posgarriak, tristeak, zema gustatzen zaigun pelikuletan sartzie. Gure gaurako Milusteko pelikulan badakizu ezer dagoen, fantasia. Eta glamur asko. Eta glamur asko. Alfombra gorrietan bezala, ezta? Ba, gozatu dugu. Eta gozatzera gatoz, Milustera, Joseba eta Guti, ze moduz, Gabon? Gabon. Bueno, Euskal Herriko izar barriak zarete, badakizu, Zazpigarren saioa zuentzat. Bueno. 953 euro, Guti ez? Ez da horrela? Txakiat, niño ez dakit. Ondo. Guri esan digutelako, bueno, bikote maitatua, zarete, kalien eta, bueno, Gutik badauka bere zalantzak, betiko moduen. Gutik fansei keinu bat! Oso bonita. Zora garri. Ongietorri, mutilek. Bestaldean, iratitaxa bat, beste bizarren antagonistak, nola bai? Azken final guztietara zuek heldu zarete, ze sentsaziorekin gaur? Beldurtuta. Beldurtuta zaudete zergatik? Bai, aurkariak oso gorra bidelako. Ondo, 700 euro pilatuta dituzue, berme txiki bat bada hori, zortean gaur ere. Eskerrik asko. Oier eta Jokin, Gabiriatik, Lengusuak eta besteak beste, aitortuko dizu eta hasi aurretik nire maitasun oso da eurentzat. Oier Jokin, aurreko Milusten ezagutu ginen? Bai. 20 programa Oier batera. Bai. Urte asko pasatu dira? Bai, asko. 14 urte pasatu dira? Kana mordo bat, kilo batzuke bai. Irumebe bai eta Gabiriako alkatia zara. Gauza asko egin dituz 14 urtetan. Gauza asko. Gildik egoten ez dakit. Jokin, ze moduz, bizitza? Oso ondo. Animatu zarete Milustera barriro? Bai, oso ondo pasan duen aurrekon da, guaingon. Zederra, guretzat, lehengo Milusteekin batzie, eta oraingo Miluste berriekin bebai, familia berria osatzie, ze ondo, ze posik nau. Oso polita, ni baino dezente gehiagotan atera direla Milusten. Gatu modura hori ere. Beraz, erakutsiko izia zuet trikimailu txobatzuk, eta... Aldauko ere, hon, lasai. Denok prest beraz? Bai. Aztera goaz! Galdeketa, Antxon Telleria. Galdeketa. Zuk baten bat ikusten zunien, zer gustatzen zaizu? Fizikue. Fizikoa... Pertsona baten. Zer erakartzen zaitu? Zeri begiratzen diozu? Ukalondoak. Gustatzen zaizkit. Ez, begiak. Begiak? Begiak. Ni begiak ez. Zuri, jazki? Ez dakit, ba, begiak. Zugurron bat. Zugurron bat? Bai. Euskal Herria leku zoragarria. Leku zoragarria da niretzat. Gozatzen ari zara, bale. Joseba Guti, zeo zer, holan gustoko duzuena pertsona baten gan, ezagutzen zuienein eta? Ukondoak. Ukondoak, Guti. Gero emango dizut, ukondoka bat. Oso polita ditu, bide batez. Joseba zer? Barrea. Barrea, bitu. Bai, hori ere lapurtuko dizut. Ondo, paretan horrekin jolastuko dugu, zein du maira? Neu. Guti hartu leko mesedez. Euren gorputza talengatik, adi, ezagunak diren pertsonak agertuko dira, eta ja paregokiak lotzen ditugun hortxe agertzen zaizkigu. Denpora, Guti. Barrabilak. Jesulin, ubrikakoa. Bai. Begia. Begia. David Bowie. Osondo. Espanak. Brigitte Bardot. Osondo. Atza. Anne Boleyn. Osondo. Orina. Madonna. Eta Saetxa. Cher. Okei. Hartu leku Guti. Oso, no? Wow. Bai. Eta errepasoa ere, atsegina egiteko, segituan jodugulako barrabiletara, aipatzen da, Jesulinek bat galdu ote zuen plaza batean, agarka bat tarteko. Begia David Bowiek kolore banatakoak zituelako, atza Anna Boleyn erreginak, zaten zelako esku batean, 6 atz ote zituen. 6 da. Aditua naiznea Anna Bolenan eta ez dagia. Gezurra da. Dana da propagandi beran inguruen. Zenbatu zenituen zuk, eta ez ditu 6. Bai, benetan? Ados. Orina Madonak ere bazuelako, gerora kendu ote zuen Espain gainean orintxo bat, Saietxa Txerrek mitoaren arabera kendu ote zituen argaltzeko tabar, eta bukatzeko Brigitte Bardoten Espainiak, eta zuek 6 zuzen erantzun da, 60 puntu. Wow! Ikain! Indartzu hasi gara! Oso! Xabat, beldurtuta jarraitzen zu? Bai. Ahotsak ere ala dirazi du. Lasai, Xabat. Nordu maire, azpareak osatzeko. Xabat hartu leku mesedez. Kontzeptuak hautatu beharko ditugu, dagokien izkiekin edo laburdurekin. Irati bai? Bai. Bai, egiteko prest.
Xabat, guazen, denpora. Nota. X. Odola. AB. Osondo. Hektarea. Sakatu hektarea. Hektarea, Atxea. sakat. Osondo. Mapa. X. Nota. Fa. Bale. Gidabaimena. L. Zalantza. Bo. Hartu lekuko bat, mesedez. Zalantza oso gutxi egina, gainera taula osoa zuzen osatuta, hektarea HA laburdura duena da, zalantza dugunean bo, esaten da, bo, Bo. bo, ba hori zer. Odola A edo B motatakoa da, zuk, Ilaski? O. O, Negatibo. bo, bueno, dena delakoa. Mapan isa puntura joan berri izaten da, gidabaimena atera berri duenak L letra izaten du, eta nota berriz, fa nota, 6 asmatuta, 60 puntu. Primeran. Oier eta Jokin, ez dut prest? Bai, Urduri? bai. Zelan banatu dituzue lanak? Nik hongo nahi dauta. Erto, oier, hartu leku mesedez. Musika taldeak, adi? Normalien musika taldeak eta letrak eta Jokin zer. Jo. Ze keja, zi aurretik. Da nere fuertea. Musika taldeek gauza edo objektu edo loturak egin beharko dira? Vale. Oier, sorte hon, denpara. Aizkora, Neu gorriak, Osondo. Mia, ACDC, Ez? Tximista, ACDC, Bai. Ostoa, Toa, Untza, Bai. Mia, Mia Guns N' Roses, Ez? Pistola, Guns N' Roses, Bai. Limoia, Izaro, Mia, The Rolling Stones. Osondo. Ondo. Ez bereziki rolling zalea, anta? Ez. Baina bueltan, hori ere osatu dugu, rollingen kamisetetan mingaina ikusi dugulako hainbaldekutan, AC eta DC letren artean, tximista bat ere badago, ostoa untzaren ikurra nola ez, pistola Guns N' Rosesena, Gun hori delako zati bat ez da, limoia, Izarok Limones en invierno, Limones de oro diskoak argitaratu dituelako, eta izkora Neu Gorriakena. 60 puntu! Osondo. Eta orain, Guti, jarriko zaitugu imintzioka edo? bai. Bai, ez dugu hortan estrategiarik aldatuko, isil-isilik arituko gara, lau kontzeptu asmatzeko lanean, Guti, hartu lekua, eta Josebak, ea lagunarekin sintonia ona osatzeko modua duen. Antxe, lau kontzeptuak, denbora. Burua, aurpegia, komikia, ilea, Ez? bola, golfa, Ez? Paso. Aldatu? irakaslea, apaiza, gorbata, politikaria, manifestaria, Guti. urkatu, manifestaria, politikaria, agintaria, polizia, polizia ertzaina, Segi, Joseba. udaltzaina, trafikoa, Paso. etxea, Goaz? kutxa, Ondo? zer da hori, margo bat, museoa, animalia, ikuilua. Bai, osondo. Igeriketa, piztigerilekoa. Hartu leku Guti. Abokatua, lakua, denpora falta, hor, eta zuloa, marrazkian be... Bai, Bai. utxune hori, eta Gutiren abokatuak urkatu egin du noiz baitantza. Horrela hasi gara, bueno, bai. Juizio esan bazan, edo alako Juizia, hori da. Bueno, bat, ez da utxarto, 20 puntu zuen markagailura. Irati eta Xabak, hasi gara pizka bat lasaitzen? Ez. Ez, bale, urduritasun hori baliatuta, nor joango da maira? Ni joango naiz. Irati Irati. joango da, oso ondo? Eta urduritasunak ere balio dezala, garuna pizka bat bizitzeko, sikiera, lau kontzeptu, bi marrazki eta bi mintzioka, hortxe denak,
Denbora Irati. Platera, janaria, metroa, kalea, mapa, mikroskopioa... Urruti gabiltza, Aldatu. Imintzioka. Hegazkina, hegan, aire espazioa, satelitea, Gertu. espaziontzia, iargia, Oso ondo Irati, oso ondo ari zen. sagarra, malaria, Oso ondo. espazioan, hegan, Doraemon, kaskoak, helikopteroa. Oso ondo. Horro, bai. Guau, Irati, oso ondo. Ai. Ahoa, esan, txiklea, Oso ondo. Ai, primeran. mendia, eguzkia, Ui, babikain, Ondo. Helikopterorekin bueltak aritu garelako, etengabe ikusi dugun arte. Kasko nahi izan da igual, gakoa, azkenean. bai. Oso ondo, primeran. Ze gara eskara iritsi, baina hortxe egon gara, bai. baina irurekin, 60 puntu, oso ondo, Irati Xabat. Eta urte batzuk geroago berriz ere imintzioka ikusteko aukera izango dugu, Oier eta Jokin, zuetako nor? Jokin. Jokin joango Apa, da. Jokin. Oso ondo, lanak ondo banatuta, segi hartu lekuan nahi duzunean. Eta bien artean telepatia puntu hori ere badagoen. A ber, oindi zerbait egiten da. Hori data. Jokin eta Oier, hortxe kontzeptu guztiak, denbora. Trompetea, Oso ondo. Zora garri. igerin, buze hau, urpetik, zorun zerbait emila, udetan, tortoka. Bai, Oso ondo. Mundial, Platera, punto mirea, ez, erlojue, oso ondo. Denbora dago, Aia manzetxarra. aulkie, Ondo Jokin. behiez, ezena, Vale. Oso ondo batez ere Oier, hor zezen bat ikusi duelako. Bazegoen zerbait. Eta, Jokin, horrelako lehiaki da usatzen zezigu, Lurrera makurtuta dena emateko prest daudenak, Oso ondo. Trompeteak, jo, 80 puntu, bazuek. Itz eskutura goaz. Joseba Gutinor, Maira? Nero ni joan naiz. Hartu leku Joseba mesedez, eta aitortuko dizut fan klubekoa naizela zure hitz eskutuak asko gustatzen zaizkit. Ia erakusten duzun zergaitik. Ea, ba. Guazen, denpora. Barazkia. asa, Laranja. laranja, Laranja. frutua, Barazkia. alberginia, Untxia. tomatea, Parioa. batetaki, Paso. Azenarioa zen. Buruan. ulea, Jantzia. txapela, Antzekoa. kapela, Urkoa. bisera, Antzekoa. moneta, Ipa! Nik esango dut Joseba oso ondo. Guti, oi tiro, egia da artista honenei ere gertatzen zaiela, publikoaren presioarekin. Eta zuk ere presio pixka jarri duzu bikote honetan. Bai, denbora desente joan zaigula, azenarioarekin aurrera tatzera, untxia ere aipatu du. Azkenean, azenariorik bat ere pilatu gabe. Burkoa bigarrena. Bai. Punturik ez. Irati Xabat, nor du Maira? Neu, Hartu leko mesedez. Hitz eskutuan, ikusi dugu, tragatuzkero, txanda pasa egiteko aukera dauela. Xabat, agertuko da, lehenengo hitz eskutu hori, sorte hon denpora. bai. Janaria, Ensalada. txerria, Odolostea. hainka, Saieskia.
Hanka. Jamoia. Bai. Urdaiazpikoa. Euskeraz. Bale, Margotu. Marraztu. Tresna. Arkatza. Picasso. Pintzela. oso ondo. Ogia. Xerra. Egin. Labean. Bikain. Arraina. Egaluzea. Handia. Atuna. Txarra. Marrazoa. Oso ondo. No? Hartu lekuetxo bat. Bale, Ez dakik guizurdeak ononak ere badiren, baina jatorri itxura behintzat badaukat, marraztoen modura puntuak pilatzen aritu zarete. 4 zuzen erantzun da, 80 puntu. Gain. eskatzen duguna agertzen den hitza delako txandaka albada erantzun, eta berreta bar, betikue, andereinu neuke moten dut, Bai, piratixa bat, oso ondo. Oier jokin nordu emaida? Ni. Jokin hartu leku emezedez. Hitz eskutua, esan dakue txandaka, zeuk ikusi, oier raspada urbiltzen aurre egiteko aukera daukazula, txanda pasa eskatuta. Ados. Sorte on, denpora. Kolorea, Berdea. San Pedro, Morea. Bale, Itxasontzia, Alakrana. Marinela, Kapitaine. Gaiztoa, Pirata. bale, Irian, Kotxek. Luzea, Autobuse. Sagarra, Paso. paso. urrengoa, karrikazen. Ahoan, Hortzak. Luzea, Ingaine. Antzekoa, Nia. Bai, Gauean, Lo. Zarata, Zurrunka. bale, Hankan, oso ondo jokin. Egan, Egia da, karrika adierazteko ere hitz biurri xamarra zen dutela, baina paso ondo egin da. 4 zuzen erantzun da, 80 puntu zuek ere. Eta markagailuetara begiratzeko momentua iritsi da, eta Triboren berben aurretik horrela ditugu markagailuak 80 puntu Josebak eta Gutik, 200 puntu Iratik eta Xabatek, 220 Oierrek eta Jokinek. Eta idazki, erranka bat ere luzatu nahi diegu ikusle guztiei, eurekin batera. Bai. Osatu nahi dugulako saioa noski, eta parrandazaleak ere izango direnez, seguru. Ez, inor bez. Seguru, eta Bai. hauek ere ez. Galdetu nahi dizuegu honakoa, ea ezagutzen duzuen euskaraz halako izen termino berezirik duen edaririk. Badirelako esaterako, gu parrandan ezagutu ditugunak, pitilingorri izeneko edaria. Ardoa eta kas laranjan hasten zituena, txirrisklas bera ere bai. Zegozo. Ze gogoa batean, ez da? Horrelakoen bilduma bate osatu nahi dugu, tribuaren hiztegia pixka bat handitzeko, beraz, esandakoa, edarien izen bereziak ezagutzen baituzue, zuek ez dakit, baten bat aipatzeko modurik daukazten orain? Orgasmoa. Orgasmoa, oira. Bi batea. Ze ona. Bueno, tankerakoak bidali, noski. Danak batera ganera, Bai, ez da? Beharra. Sare sozialen bidez eta helarazi horrelakoak eta gustora hartuko ditugu. Bai, zuek jarri gurekin harremanetan horretarako behar zaituzteguta. Joseba Guti, Triboren berbat atoz, eta taula oso bat puntu askorekin. Joseba Eutxi, badator lehenengoa. Denpora. Ekaitz zurrunbiloa ataunen. Axalkoa. Ez, ekaitz zurrunbiloa ataunen. Goikoa. Ez, Irati? ekaitz zurrunbiloa ataunen. Axubeta. Ez, ekaitz zurrunbiloa ataunen. Zorkia. Ez, Oier? ekaitz zurrunbiloa ataunen. Eatea. Lokarria laukizen. Zorkia. Ez, ekaitz zurrunbiloa ataunen. Eatea, Lokarria laukizen. Axubeta, Dirua gastatu arrasaten. Uxatu, Ilargia izaban. Denpora! Goikoa zen. Bai, han dago eta hauek punturik bat ere usatu gabe, denak markagailuan pilatu dituzue, primeran 30 puntu zuentza. Iratitza bat. Seguntzat, hurrengo taula. Iratzi seriotuta, usaimena prest dauka bigarren taularako. Badator, denpora. Pertsona argala eta serioa etxarri arnatzen. Jakola. Ez, pertsona argala eta serioa etxarri aranatzen. Xaxara. Ez, Oier? pertsona argala eta serioa etxarri aranatzen. Txirringala. Ez, pertsona argala eta serioa etxarri aranatzen.
Marmutxa. Ez. Joseba, Pertsona argala eta serioa etxarri aranatzen. Ponpota. Ez. Pertsona argala eta serioa etxarri aranatzen. Kristosekoa. Aserretu erronkarin. Akartu. Zomorroa ainoan. Xexara. Irati. Ez. Pertsona argala eta serioa etxarri aranatzen. Kristosekoa. Aserretu erronkarin. Akartu. Zomorroa marmutxa. Hau ere ja seriotzen ari ginen, kristoxekoaren modura, zenbat kostatzen zaigun kontzeptu hori bilatzea, baina azkenean errebotean, Iratik 2 zuzen emanda, 20 puntu. Hoi horreta jokin, 3. tabla zeuentzat, eta eusten badiozue, asko zobeto. Badator, denpora. Beherakoa, Bermeon. Tirritola. Pilatu, Eibarren. Moltxotu. Kankailua, Abadiñon. Hankatrabailua. Zaparrada, Aezkoan. Borrusta. Gutxietxi, Azkoitian. Menosin hartu. Joan etorri jakin bateko bira, Zestoan. Zakila huelta. Ausar, dalu zaiden. Kalipuduna. Aupa! Kulakoa! Bai. Lagunari lanik bat ere eman beharri gabe. Haze buelta, zakila muelta edo zakiz herri izan den hau, baina panela bikain osatuta, 100 puntu zuentzat. Markagailuetan agoaz. 80 puntu Joseba eta Guti, zuen markagailuan 220 iratitaxa bat, 350 Oier eta Jokin. Eta honen bestez, Niluzeren denboraldi berri honen azeratik gurean izan diren Joseba Gure eta Guti. txapeldunak. Bai, bukatu dela. Bukatu da azkar, ezta? Bai, zer gertatu da ba? Bueno, agu baino asko zubeak izan dira, baina, bueno, ondo pasa dugu. Gutik beste zerbait esan nahi zuen, akaso? Ez, oso ondo egiten da berba. Bai, ez da? Bai, bozera malea bera izango da. Lehiaketa beti da zorte kontua, baina jakintza kontu baitarteka, besteak beste 7 saio gurekin, 953 euro zuen markagailuan Joseba eta Guti, eta batez ere alkarregaz egoteko tarta izan dugula eta placer bat izan da. Joseba Guti, musio handi bat, eskerrik asko! Mila esker, bigote! Primeran ari gara pasatzen Niluzen, euskaraz ari garelako, euskaldun izateak abantaila asko dituelako. Hoien artean, Ilazki, zakit hau, honen kontzientzia baute zen Zer? Euskaldun izateagatik, euskal hiztuna izateagatik, aukera gutxiago daukazu, alkoholemia kontrol batean, posizio emateko. Hori izango da alkoholik edaten espazu. Ez, kontua da, euskaldun izate hutxagatik badaukagula edari berezi eta bakar batzuk edateko aukera. Hori interesatu. Hau begira, esango dizut, Oiartzungo Carrefourren ikusitako eskaintza badelako, erdaldunentzat badago alkoholik gabeko garagardoa. Euskaldunentzat berriz dago alkoholik gabeko alkohola. Ez dauka ezer. Ez alkoholik eta ez da alkoholik ere. Orduan alkoholik gabeko alkohol pare bat eskatu, eta gero hartu autoa lasai ederrean ibili batera eta bestera. Positibo ez dut emango, seguru. Bueno, bi aldunelakoak, gustora erakutsiko dituguta. Bigarren fasera goaz. Iratitxa bat Oier Jokin, gure bi bikote sailkatuak, zeron jarriko ditugu markagailuak, Jokin kejarik. Esatik lehen etzen horrela. Lehen pilatutako puntu guztia zegoentza ziren, orain zerotik hasiko gara, puntuak sailkatzeko baliogarriak izan dira. Zemuz, Iratitxa bat? Hobeto. Ja veteranoen leku hartuta. Ja, ahotsa ere lasaitu zaigu, ez da, bat? Bai. Oso ondo. Ba, az gaitezen... Ejemplu emon behar zuia, zeuek. Iga, Ialbada. Eta definizioetatik hasita, ja puntuak pilatzen hasteko lehenbiziko aukera, guk definizio irakurri, eta zuek erantzuna eman. Txanaka, ados? Denbora, Irati, eskuak baliatuz baloia atean sartzean datzan kirola. Eskubaloia. Bai, esaeraren arabera ez da nagusiona. Dirua. Hirua, sexu irrikari esaten zaio. Irati? Sexu irrika, edo... Hor dago, bota? Libidoa. Libidoa, oso no! Eta gizagorputzaren enborreko zaterik estuen axa bat? Estea. Ez, enborreko zaterik estuena. Gerria. Gerria, bai. Imanol Urbietaren kantuko indioaren abizena. Brown. Era John Brown, bereziki marmitan eramaten den edaria. Marmitan? Zematen da, marmitan? Bota?
Esnea. Igual ere. Gehiago brikean igual, orain ez da? Alere bikain, 5 asmatuta 50 puntu zuen markagailura. Zigara puntuak biltzen. Puntuak jokin, orain pilatu behar direlako, Orain txetik hasita. Mekanika ondo ulertuta, noski? Ulertuta. Biok ere prest, ea ba. Denbora. Lekeition kutsaren gainean egiten den dantzaren izena, oie? Kaxarranka. Kaxarranka. Piratek sorbaldan daramaten hegazti berritsua. Papagaio. Papagai. Papagaia. Papagaia, hori bai. Eta papagaiak hitz egitean izten ez duena. Mokoa. Mokoa. Hortzetako esmaltean zulo gero eta handiagoa sortzen duen gaitza. Saiatu. Txantxaia, edo lako zerbait. Txantaia, txantxoia. Txantxarra. Eta bere burua gehiegi miresten duenari zer esaten zaio? Narcisista. Narcisista, hori da. Elektrizitate deskarga txiki bat jasotzean sortzen dena. Deskarga bat. Saiatu, probatu. Kazasita, bai. Kalambrea! Kalambrea. Ondo? 40 puntu, Oier Jokin. Eroglifikoetara iritsi gara. Irati eta Jokin, Irati guztoko dituzu. Bai. Bai, horpegian egartzen zaizu. Bai. Zeuena osatzeko? Prest, xabat? Bai. Badator lehenengoa. Denpora. Noiz ezagutu genuen elkar? Maipean, mai azpian, Mai bat erantzunen zari? mai bera, Ez? maiatzean. Maiatzean bikain, xabat. Ai. Ondo! Mai atzean markatuta genuen, maiatzean ezagutu genuen elkar. Zuek? Irailean. 2017. Eta hilabetea ez zuze gogoan. Iraia. Irailean. Kurso astearekin batera. Ondo. Polita. Irakasen arteko harremanak eta. Bigarren eroglifikoa, Irati xabat, denpora. Hasi da afinatzen, Antes. ez? Orkestra. Oso ondo. Bai, orkestra. Oso ondo. Anez, kez zegoen, eta Rosalia tra egiten du, zatibi, tra. Orkestra, oso ondo. Oso ondo, Bale, Mundial. Zaleak zarete? Tra zaleak eta Rosalia eta? Ez. Ez bereziki, alere. zu bai. Ni bai. Lau, jotro. Batez ere koreografiak eta... Zain zaite egitea. Erakutsiko dizuet, beste batean edo. Bai. Beste baten. Hirugarren eroglifikoa, Irati xabat bikain zabiltzie denpora. Netflix doan ikusten duena, Pirata. gertu? Pirata. Pirata, oso ondo. Bale, pizkia. Ikusten denuen, Cervantesek, nola esan diote, arrataiari. Rata. Rata. Ba, pirata, oso ondo. Hirurak. Pirata edo esan behar nuen, anaia gaztea ere bai. Nik pirata izan gabe ere, berak ordaintzen du, lauen artean egiten ditugu kontuak. Baina, zuek hirurak asmatuta, 90 puntu, oso ondo. Oier, Jokin, entrenatu duzu eraren baten edo bestera miluzera etortzeko? Ez da bate. Eroglifikoek eta orain 15 urteko ondarrekin egingo dugu? Horrekin, bai. A ver, zenba kanbiau dien? Bastante. Atra, ikusiko zo. Badator lehenengue. Denbora. Zineman ikusi dut. Zezen, Ez? behi, Hori, Ez. hor, Ez. hori, idi, Idi bai. idor. idor, ez? Zineman Idiari zer egin? Idan. Handi. Idiari ikenduta dia eta han zegoen. Zineman ikusi dugu han dia. Handia. Oie, baina bukaeran gerturatzen ari zinen, Bai, bukaeran, ordea. Aurrengoan lehentxoago jarri batzen garen. Hau entrenatzeko da, ez da pasatzen ezer, Baitugu beste bi, Zuentzat, badator bigarren eroglifikoa. Denpora. Kantabrian dago. Laredo. Laredo. Oso ondo. Oso ondo. Kantabrian dago, Laredo.
Solfeoa behar da, Miguel etortzeko, Baina polita da, prozesu guztia ahots gola gertatzen denean. Laredo, joder. Bale, lehenengo asmatuta, ia bigarren ere asmatzen dugun, hirugarren erolifikoa, denpora. Arratsaldeko 5:00 hasiko da. Erroma... Bada, erantzunen zati? Erromestula, Erroma katarroa. Gaixo. Antzera. Erromeria. Erromeria, bale. Errokarratua. Erromeria. Zegoen, erromeria, oso ondo. Ikusi daukan, bai. Nik bestela pentsatu nuen Gabiriko udalak erromeztulak antolatzen zutela, oso politak horiek ere. 60 puntu bikote, oso ondo. Badakizu alere, kefak alkateari. Hori beti. Bai. Asko iristen dira, Oier? Bai. Eta nola erantzuten dira? Aldan, aldan aurpegi honenakin. Bueno, oso ondo. Orain, alden aurpegi honenarekin, eta alden temple honenarekin noski, esaldi bihurriak antolatzeko txanda. Ados, batzuk ordenatu, besteak, bokalez osatu. Eta lan horretan lemizikoak iratita xabat, biok prest, denbora. Bi, Bi, hanka, hanka, dituen, bi hanka dituen. Arren. arren, Deskantzua... Ez? Bakarraren gainean hartzen du deskantzua. Hartzen du deskantzua. Oso ondo. Primeran. Oso ondo. Bekain, idatzi zabat, aitzakidarik. Bigarrena bokalez osatzera orain, denbora. hartzera zen, Ez, ez da har, ez da har, hor, ez da hor, bokal bat, gero, Ere... ez da ere, Era... ez da era, Ero... ero ez da, Eri... Eriotzari... eriotzari, Izen... izena, zeta eta gero, Eriotzari zein... eriotzari zein... Orain antolatuko dugu beste salditxo bat, ontan lehen ere fin ibilizarreteta, ea, denbora. atzeko, Ez, Donostian, piratak, elkartzen diren guneak, antzeko izena du. antzeko izena du. Oso ondo. Primeran. Bale? Egira, buru horiek martxan. Bai, zalantzan, euren Zentra artean. gaitezen momentuz esaldi honetan, eta ea bokal guztiak behar bezala osatzen ditugun. Denbora! mamia, Ez da ma, ez da mo, Mamu... Ez... Ma. Memeak... ez, Ma... ez da ma, ez da mo, mi, mi. Eta beste bokal bat? Mimoak. Ez, mi eta beste bokal bat tartean? Mia... Mia, Mia... mak, mia, Miama... Miamo... ez da mi ama? Mia... Ez dakit? Ai, mi ama! Mi, mi. Irati, Xabat. Bi pista, batzutan barra egiten duzu eta beste batzutan Serio? durra tximurtu. Zalantzak? asko, Bueno, momentuz, birekin 60 puntu zuen markagailura eta pistak. Bi hanka dituen arren, bakarraren gainean hartzen du deskantsua eta Donostian piratak elkartzen diren guneak antzeko izena du. Zer da? Zeri buruz ari gara? Kogote oso argi. Zalantzak? Otan. Iratik eta Xabatek? flamenkoa, Flamenkoa erantzun dute, ikus dezagun. Bai, oso ondo, komodina. Miamiko padura zabaleia arrosa kolorea eta ematen die, Ondo, ze zalantza, zeren artien? ez flamenkoa edo... Flamenko edo... Flamenkoa ala hil. Hori, besterik ez. Ikusi, Oier eta Jokin, bi zuzen osatuta ere, gero, komodeina lortzeko aukera badagoela. Helburu hori bai, aldela, denak zuzen osatzea. Ados? Lehenbizikoa ordenatzeragoaz. Denbora. Lehiaketa askotako... Ez. Aukeratzeko... Herri askotako... Herri. Askotako. Ez, herri. Herri auzo. Herri. Herri eta auzo. Herri eta auzo. Askotako festetan... Festetan. Lehiaketa... Ez. Aukeratzeko, Onena. honen aukeratzeko egiten den lehiaketa da. Honen aukeratzeko. Egiten den, da, ez. egiten da lehiaketa. Ez, honen Lehiaketa aukeratzeko. egiten da. Lehiaketa egiten da, sartu da. Eta finixak zer dio. John Gongek zer dio? Ez ez. Ez dela sartu. Jokinek dio baietz. Listo, ez. Interesatu nagusia ere bera delako, noski. Baina ulertuko duzun moduan. John Gong batzuta. Bai, zorratza da, Bai. Jokin, gero pasako dizugu bere telefonoa. Bai, eta WhatsAppa bialdu. Bai. Kexak alkateari. Hori da. Eta hau bokalez osatzera. Ados? Venga. Denbora. Martxoaren... Bederatzean ospatzen da. Martxoaren?
Bederatzean ospatzen da. Ospatzen da. Haren? Nazioarteko eguna. Nazioarteko eguna. Oso ondo, hau bai, Primeran. Lehiaketako galdera. Bueno, lehiaketatik kanpo. Segunda nire urtebetetze eguna? Hola esan da, Martxoaren bederatzean txalo. Bai! A ber, erantzuna ba naiz. Argi. Apuntatu oparirako, Noski. Ja, eskatuta dago. Bueno, urrengo esaldia. Bozen ordenatzera. Demora. Payazo. Euskal Herriko, hori bai? Payazo. Ezagunenek. Asko erabiltzen. Asko maite dute. Ez, asko maite zaitut. Esateko erabiltzen dute. Oso ondo. Bai. Vale. Bai. Oso ondo. Azkenaren txanda. Bokalak osatzera. Demora. Aurretik bokal bat. Eztabaida. Atorra. Ez da A. Etorri. Iturria, tipularekin edo gabe prestatu behar den. Edo gabe prestatu behar den, bai. Vale. Hiru pista asmatuta Bizkain 80 puntu zuen markagailura. Eta pistek dioten, martxoaren 9an ospatzen da haren nazioarteko eguna, beti ikasten da zer, Euskal Herriko pailazo ezagunenek asko maite zaitut esateko erabiltzen dute, eztabaida iturri da tipularekin edo gabe prestatu behar den. Zer? Patata tortilla. Pila. Pila. Ikus dezagut? Bai! Komodina! Okondo! Egun berekoak zarete orduan. Patata tortilla da biok. Lehenago izango zen... Ez dakigu. Patata tortilla? Bai, ez da? Bai. Esatzen dugu. A ber. Askoz lehenago zegoen patata tortilla. Markagailuak. Esan zio zer, betaurrekoak jantzi behar ditut eta. Hori da. Iratik eta Xabatek 200 puntu, Oierrek eta Jokinek 180. Bale, eta jatiderako urduritzen naizenez armariotik ateratzeko momentua. Betaurrekoekin irakurtzen dut. Bai, hemetik aurrera unena nahi dut zuentzat, eta ez trabatu, hemen badakizuelako puntuek alde batera eta bestera egiteko aukera izango dutela. Iaia markagailuak berdinduta, sorte hon bitaldei, adi, sokatirara goaz. Oier Jokin, zeukin hasiko naiz. Prest? Bai. Denpora. Zenbat jokalarik jokatzen dute izotz hokei talde batean? 7. 6. Zein da Euskal Telesailik luzeena, zein izan da? Goenkale. Osondo. Bai, jarraituko dugu, Irati eta Xabat, zeungana goaz. Denpora. Zein lurraldetakoak dira Manes eta Simon Fuchs anai aktoreak? Lapurdi. Nafarra bera. Ze kirol egiten zuen Abraham Olanok? Txirrindulariz. Osondo. Txanda aldatuta Oier Jokin, denpora. Zein printzipioak azaltzen du flotagarritasuna? Arkimedes. Arkimedes, osondo. Irati Xabat, denpora. Zenbat urtetik behin jokatzen da Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusia? 4. Osondo. 90 segundo oraindik aurretik, eta soka oso berdinduta. Mutilek, denpora. Zaraitzu bailarako zein herritan jaio zen Gartxot Bardoa? Paso. Itzaltzu, zein hiritan eraiki zen Titanic itsasontzia? Dublinen. Belfasten. Zein gobernuzkanpoko erakunderen koordinatzailea da Lorea Flores Nafarra? Komodina. Osondo, Komodina. Greenpeace. Hau ere erabiltzeko dago, askotan egoskortzen gara Komodina bukaerarako guzti horrekin, baina ondo erabilita, demora geratu, soka norabidez aldatu, orain puntuak Irati eta Xabatek izango dituzte arriskuan. Denpora. Eskandinaviako zein herrialdetan izan da Bite Basque Beat Festival? Norvegia. Finlandian. Iruñeko zein talde egin zen ezagun gazte arruntaren koplak abestuz? Komodina. Komodina, Chill Mafia zen. Chill Mafia. Zutetxuak kantu horrekin minutu bat momentu honetan, eta berriz ere, parekatzea aldera egin du markagailuak, nahiz eta Iratik eta Xabatek errentatxo bat badaukaten, Oier Jokin, denpora. Zein da Inigo Ibarra aktore bizkaitar ezagunaren izen artistikoa? Paso. Ander Lipus, nongo bertsolari txapelketa irabazi zuen iaz, saioa Alkaizak. Naparrokoa. Osondo. Ja. Eta Oier Jokin ikusi dugu,
demorak aurrera egin ala puntua galtzea, gogor zigortzen dela hemen, ea markagailuari buelta emateko moduan zareten, Irati eta Xabat, errenta pixka batekin, 47 segundo aurretik. Irati Xabat, denpora, zein taldetan arituzten Pello Reparaz zetaken aurretik? Vendetta. Vendetta. Osondo. Oier Jokin, denpora, Bizkaiko zein herritan dago surflarien artean hain estimatua den ezkerrolatua? Mundaka. Osondo. Irati Xabat, denpora, non ireki zen Gipuzkoako lehenengo elkarte gastronomikoa? Donostin. Osondo. Oier Jokin, denpora, zein da Gasteizko saskibaloi taldea? Baskonia. Osondo. Bizi-bizi do hau, asmatu. 27 segundo faltan. Errenta, badago, zuen alde Irati eta Xabat, baina oraindik ere aukerak badituzue, Oier eta Jokin. Denpora, zein abeslarik jaso zuen bere ibilbidearengatik azken adarra saria? Mikel Aboa. Joseba Tapiak, nola du izen euskal literaturari buruzko ETV bateko saioak? Zautrela. Artefaktua, nongoa da Jera Agirre pilotari nafarra? Lehitzakoa. Osondo. Eta 10 segundo faltan. Ez dago ezer erabakita, oraindik ere, 10 puntu eskatzeko aldean olabait, 14, Oier Jokin, azkar erantzutea komeni, alik eta puntu gutxien galtzeko zikera. Oier Jokin, denpora, zein da Euskal Herriko lurralderik txikiena? Gipuzko. Zuberoa, zer jango duzu otxandion sombreruaren gainean? Txokolate, bero. Osondo? Txokolate beroa! Edo epela. Eta bero genituen markagailuak ere azkenean Gipuzkoa eta Zuberoarekin hortxe denbora galdu dugunez, Iratik eta Xabatek 212 puntu, Oierrek eta Jokinek 178. Ez du, Oier Jokin ze lehia ederra ikusi dugun, ze programa ederra ikusten ari garen gaur. Oier Jokin ze moduz, estrenaldia miluze berri honetan? Pozik. Polilla. Bai, guztua. Ondo, tentsioak askatu ditugu, Zakatiro honetan apur bat bai. Eta argi dago urteak pasata ere, oraindik ere garunak martxan daudela, A tope. Zehose Ze gutxixo, baina. lehia ederra eskaini diguzuen eskerrik asko Oier Jokin, urrengo miluzen, urrengo aukera bat. Eta iritsi gara finalera honen bestez, iritsi zarete, Irati eta Xabat, segulako saioa eginda gaur, 212 puntu pilatu dituzue, hoiek euro bilakatu eta aurrez irabazitako guztiekin batuta dagoeneko 913 badituzue irabaziak, eta argi, gaur finalean zakuan jokoan izango ditugu, 4.754 euro! Zakua gorantz eta gure publikoa indartxu txarro zaparradak emoten, ze honak, Bilboko Urretxindorra ikastolakoak, txalo bero bat! Zein dartxu? Horri dira ikasbidea irakota birua biltzera eta... Nora? Salamankara! Txalo bero bat! Hala, omendo bat, Ondo, zergasko, etortzi erren. Eta zuek ere animatu, bide batez, publiko modura, lehiakide modura, etorri biluzera. Zakuaren bila, Irati eta Xabat izerditan. Bai. Ia zer gertatzen dan. Bueno, prestatu krispetak, Zakuaren bilagoaz. Zinemarekin egingo dugu jolas. Gaurko eremuak. Quentin Tarantino, Wes Anderson eta Martin Scorsese. Bakoitzak bere espezialitatea du, batek violentzia, besteak simetria eta azkenak iraupena. Hollywoodeko 3 zinemagile hauek ikusentzunezko harribitxi mordoa oparitu digute. Eta hain justu, horietako batzuk izango dira gaur kokatu beharreko hitzak. Eremuak jarrita, kontzeptuak datoz. Pulp Fiction, lehenengo pelikula. Quentin Tarantino. Tarantino entzat. Urrengo kontzeptua. Grindhouse. Wes Anderson. Wes Anderson. Aurrera goaz. Taxi Driver. Filmarekin. Scorsese. Urrengoa badator. Hugo. Tarantino, Anderson, Scorsese.
Wes Anderson. Bai, total. Wes Anderson. Rushmore. Ez dakit. Tarantinorekin, Andersonekin, Scorseserekin lotuko dugu. Scorsese. Vale. Scorsese. Aurrera goaz. The Grand Budapest Hotel. Ez dakit zeina da. Wes Anderson. Wes Andersonen pelikula dela. Diote Iratik eta Xabatek. Barre? Bai. Azkena. Jackie Brown. Ez dakit. Tarantino. Tarantino egin. Ba, Tarantino. Jarri ditugu zazpirak. Irati barre. Bai. Ez dakit. Negarrez egitearen. Bai, hori da. Zalantzak. Ja gero, zute gutxi. kontua be... Zalantzak egoten da? ez. Hausaz, asko. Xabat batzuk bai. Bai, batzuk bai. Pare bat. Pare bat. Bi. Bai. Pi. Bi. Pare bat litera. Ba ikus dezagon. Bi edo gehiago izan diren, eta zaku eskuratzeko aukera dagoen 4.754 euro jokoan gaur. Pulp Fiction. Tarantino, Bai. ikusita pelikula? Bai. Tarantino alda? Quentin Tarantino? Osondo. Zalantzarik gabe, zinemagintza film mugarria gainera, zinema independientearen za. Zoragarria pelikula. Oso. Bai. Taxi Driver. Bai, hori bai. Xabat, ikusita? Ez zati bat, baina solik ez. Baina Scorseseren da dela badakizu. Bai, eta aktoreak ere. Taxi Driver? Scorsese? Hori da. Bai. Eta Robert De Niro ere bai, taxilari lanetan. Jackie Brown. Tarantino. Zalantzak? Bai. Ikus dezagun Jackie Brown Tarantinoren pelikula den? Kamaria horrenta. Bai. Eta hori arrakastatxoa oso, 74 milioi dolar batu baitzituen. Pelikula oso ona. The Grand Budapest Hotel. Anderson. Wes Anderson. Pelikula zoragarria da, Wes Andersonena? Bai, trukakia dator. Kontzepturen bat aldatzeko aukera. Ez. Ez. Ba ez dugu erabiliko, trukakia. Rushmore pelikula Scorseserena. Jarri duzu, Ba ikusiko dugu, Scorseserena. Ote den. Rushmore, Martin Scorsese? Wes Anderson, Hugo bai Scorseserena, da Greenhouse Tarantinoren pelikula zen. Ere, lau ere zuzen erantzun dituzue, eta laugarren egunez, Irati eta Xabat finalera iritsita. Urduri etorri dira, baina azkenean bueltan begira noraino heldu zareten. Zoragarri 913 euro Irati eta Xabat entzat bikain dabiltza eta zer esan, zuek bestalde horretan zaudetela jakinda. Ba, hurrengo biluzen hurrengo zita bat daukagula. Eskerrik asko! Agur!